Ipui 14, enadea eta beste txoriak. Enadea eta txoretegi mota askotako bat zeuden begira, nekazari batzuei lino hasia ereiten zeudela soroetan. Diotze enadeak, nere lagunak ez bide dakizute zertan ari diraden erei hauek. Badasaute beldur gabe, ereingo dute lino hasia lurra atzurtu eta simaurturik. Lino belarra hasi eta igurtu didienean gabikotu, txarrantzatu, espatatu, apaindu, gorutu eta arituta egingo dituzte gu harrapatzeko sareak. Mugonez oroitu behar gerade, berandu dator sendagarria, gaitzak indarrak hartzen baditu. Arsa zuten ere gorde bidea, guazen guziok bat batean soroetara, hasia lurrera bota eta txurlarioek alde egiten dutenean. Jango dugu esarri duten hasia, jaioko ez da lino belarrik, egingo ere ezin dute sarerik. Hala gordeko ditugu geren buruok, zenbat txori erori ote dira sareetan? Beste txori bildu ziranak farra egiten zioten galanki eta esaten dioe, enada gauza ez, beldurti, ikarakor eta bihotz gabea, etorkizun urrutiko, eta behar bada inoiz izango ez diranak. Emango dizute hanbeste larritasun? Ondo buruzalea zera, egizu nahi desuna, berdin ez diogu guk geren buruai horrelako lorrik eman nahi.